Mondragon Unibertsitateko Humanidade eta Hezkuntza Zientzien Fakultaterako oso garrantzitsua da gauzen lekuan, gauzen kokalekuetan udalarekin hitzarmenak eta akordioak sinatzea. Kasu honetan, hitzarmena berresteko momentu bat izan da, eta honekin lortzen duguna da, guk dauzkagun espazioak herrira irekitzea eta herriak gurekin egin nahi dituen proiektu horiei bide ematea. Azkenien, udaletxe jandako herrixen kokatuta zen elkarte, erakunde, enpresekin hitzarmenak aurrera eramatia, nik uste dut aberasgarria dela, bai batendako eta bai biztiendako. Zentzu horretan, udalarentzat UESI bezalako erakunde bat udalarekin batera prest egotia gauza ezberdinak aurrera ateratzeko guretako oso aberasgarria da, eta UESIk berak bere baliabideen atiak zabaltzia herritarrei azkenien, ez esango dut horrek guretako baliabide aldetik eta horrek ate asko zabaltzen ditu, Orduan zentzu horretan aurretik datorren hitzarmen honekin jarraitzea guretako derrigorrezkoa eta herritarrentzako baliogarria. Ideienea bada berrikuntzarako, sormenerako eta ekintzailetza sustateko espazio bat. Espazio horretan bilatzen dena da ekintzaileen berrikuntza prozesuak eta sormen industriak areagotzea eta horretarako dauzkagun palankak erabiltzea. Eta herria bera bada daukagun palanka bat, kultur eta sormen industriak garatzeko eta ekintza kulturalak sustatzeko, eta zentzu horretan espazioak berak edukiko dituen espazio desberdinetan Aretxabaletako herriari aukera emango jako espazio horiek modu desberdinetan erabiltzeko. Izan aretoan ekintza kulturalak sustatuaz, ero proposamenak eginaz, eta baita ere coworkingerako espazio horretan herritarrek bertan egon eta parte hartu aldaue.